mendialdiak naturari, mendieri eta mendiko probei eskainitako txoko bada. Eta oindala 5 urte terdi unibertsitateko lan moduen sortu nebanean hau, ez naben inoz pentseko jarraikortasun hau ekingo zeuela. Baina usteot, ekarpen handi bete egin aldotela mundu honetan da egiten gabizela, ez da? Azkenean mendie gure iesbidea eta gure gozamena da neinean, ba mendialdiak be horre zabaldutako leio bat da.